Susparro basarrian jaiotako gizona zan, eta ez izen atun, Sumagezur. Hortik zuen kontu katea, zen alako historik ez zian, arek kontatzen zituen. Eta, ba, Sumagezurren historio bat jarri edik, hemen, ama osgasotan kantauta. Asi baina horren arritu nahi kontuzke, iruzpala huitz. Bat, azaltzen da historiak hartatzea, Bulandigi tontorriak, Bulandigi da hemen, Zitruklipeian hor, oan eskadorak eta indiak entzen, menditon dor bat. Gari baten hor zan arbola eta pelazio honetzen da, han pasatzen da eta bestia Akezko Garrotako botanian. Akezko Garrota da, astea soalte, bide horrik guazela hor eskubita. Errota bat ba, eta botan ala berriz, ba, urputzu bat. Ba, urez bereta honak, jo, handi Garrotaren jan dutze, gure guzti. Bueno, Sumagez horrenak erosilea da prezti gila. Ega, Sumagez. Horin ez da bukatzen lan ni, bezalaren esalera. Yeah.
Eskian bat bide, luma guztiz euskaten eta laiztere ikan zuten der. Egitartia mintzen dituen, gire eskuinezke, eskutran eta sagazakuak gainezka entzun laizter. Yeah.